Eixo, Álvaro. Eixo, Aitor. Ondo? Álvaro. Prest? Ondo? Bai, horrela orduan. Bueno, azteko. Zein da Omniaren edo nor da Omniaren hautagaia? Bueno, pues Omniaren hautagaia ez da pertsona bat. Ez naiz bakarrik, talde bat baizik. Gure herriko pertsona, talde plural bat gara. Laudio, hobetzeko asmo bakarraz. Hori dela eta, Alvarok ez du elkarrizketak egiten soilik, pertsona batzuen artean aldiz. Beno, kasu horretan bi Alvaro daude. Noski, norbait alkate bihurtu behar eta horretarako pues, hautagai onena daukagu. Goi mailako ingenieria, ekintzailea eta teknologiaren eta berrikuntzaren proiektu handien kudeatzailea. Eta jakin badakigu, ba herri honi berrikuntza falta zaiola. Eskerrik asko, Álvaro. Zaila da, Álvaro bezain hautagai nona prez izatea. Zeintzuk dira Omniaren udal programan, ba, ideia nagusiak edo egitasmo nagusiak? Bueno, gure ideia nagusia filosofia. Gure filosofia parte hartzaileak. Pertsona desberdinak biltzen ditu. Eta bakarka ezin egin ez diren gauzak, elkarrekin egin ditzakegu. Gure filosofia parte hartzailea ondoan hartuta ez dugu programa zitekin nahi. Zuen etxeetan, laster jasoko duzu eta prozesuaz baino. Importanteena ez dela helmuga. Nola ibili egin garen bidea, baizik. Programa parte hartzaile lau zutabetan oinarritzen da. Lehenengo eta behin, azkenengo 8 urteetako aurkeztutako mozioak eta eskarmentua, hiru batzar espezifikoak, hiritartasuna, lurraldea eta antolakuntza, non udal kudeak eta biltzen den, aldizkari parte hartzaileak, auzokide asko euren proposamenak bidali dizkigute, eta azkenik, erdiguneko eta auzoetako 8 toki parte hartzaileak, non zeureunen auzo proposamen baino gehiago jaso ditugun. Augustia bilduta, gure programa, bete eginda. Gero, auzokide guztiei bidali dizkiegu. Postaren, sare sozialen eta komunikabideen bidez, Aiaraldea barne. Euskarari dagokionez, zein da Omniaren proposamena? Bueno, euskara guztion ondarea da. Eta sustapenaz, normalizazioaz eta erabilpenaz arduratzen dugu. Urrengo gaietan ardaztuko ditugu. Gaur egungo udal programak mantenduko ditugu. Euskararen erabilpena indartu kalean, Ahobizi eta Belarri Press ekimenak bultzatuz. Gure euskara teknikariaren Feliz Mugurutza ideiak aprobetxatu gure herriaren euskara bultza dezan. Eta hau ez ezik, konpromiso konkretu bat azpimarratu nahi dugu, Euskaltzaindia erakundeari jarraituz, alderdi politikoek ez dute euskara erabili behar borroka politikorako. Etiketarik gabeko euskararen alde. Zergatik bozkatu behar du Laudioko herritargoak, Omnia? Bueno, lehenengo eta behin azaldu nahi dugu zergatik gaude hemen. Bai, Gardeako soziala aukeratu egin dugu, orain dela 8 urte, lehenengo aldiz Omnia hemen aurkeztu genuelako. Espero dut, leku honek sorte emango digula eta elkartetza lortuko dugula. Omnia autogatazka batekin hasi zen, berlojatzen, non hiri alduntzearen indarra erakutsi genuen. Ura erakundearen irizpideak aldatzera behartzen genituen, denon artean, eta oso importante hau, Euskadi osorako. Eta zer gaitik Omnia? Bueno, momentu horretan, hauteskunde orokorrak amaitu eta Kolon plazaren argazkian agertu zirenak gelditu ostean, orain Laudion pentsatzeko gunea da. Eta Laudion, Omnia da alternatiba. Arrazoi asko desberdin gatik. Alkatetza lor dezaken, lokarririk gabeko auzokide talde bat garelako. Gasteiztik deitzen ez digutelako esateko zer botoa eman behar dugun. Gure interes bakarra Laudio eta bere auzokideak delako. Omnia parte hartzailea delako eta auzokidei boterea emango diegulako. Gure herriaren aniztasuna ordezkatzen dugulako. Gure zerrenda ideia horren islapena da. Laudioko ahotsa Gasteizen entzun dadin. Aurten ere, foru hauteskundeetan parte hartzen dugu. Baina bereziki gure herrirako alkate honena daukagulako. Profesionalona eta pertsona hobeagoa. Eskerrik asko berriro. Zuk jartzen duzu Laudio abian.